kamera aurrean, hirukote berezi bat dugu gurekin, hain zuzen beraien izena, Nebiana Ziarova, Aia Perez eta Atzka dira, eta datozen minutuetan zehar, aurtengo uda nola bizitzen ari diren kontatuko digute. Izan ere eta Amun elkartearen bitartez, Atzka Irunera etorri da, eta lehen urtea da, Harrera familia honekin pasa duena. Orduan, lehenik eta behin, eskerrik asko etortzeagatik Hiruroi, eta konta iguzu, zure kasuan Nebiana, zergatik erabaki zenuten proiektu honetan parte hartzea? Ni aspaldi ezagutzen dut Saharako egoera eta ezagutzen dut proiektua baita, baina momentuan iritsi da aurten. Lehen ez geneukan tokirik, ez zegoen pisuan tokirik, eta orain reforma egin ondoren, bere gelan zabaldu dugu pixka bat, eta errosoagoa eta handiagoa erosi genuen. Eta egon ginen egun batean elkarrekin, Aiarekin elkarrekin telebista ikusten, eta, ikusi genuen elkarrizketa bat, eta biak elkarra begiatan begira, eta esan du, bai, apuntatuk gara. Eta konta iguzue, uda desberdina izaten ari da, ez? Nola bizitzen ari zarete? Bai, egia esan oso desberdina da, egon zen pixka bat mugitua hasieran, haiek iritsi arte, zaila zen iristeko, egon gara egun oso begiratzen argazkietan eta hola etxoiten, oso luzea izan zen bidaia, baina azkenean iritsi da autobusa, eta denak jaitsi dira supernekatuta, aurpegi batzuk malkoarekin, besteak lotan, eta azkena iritsi da gure asoak, eta iritsi da holako ere batekin, eta bezarkatu gaitu, eta gu izan gara, hau da gure aura. Egon ginen pixka beldurtuta, ez genekien, esan ziguten askotan negar egiten zutela, beste batzutan ez dutela ulertzen, baina bera da un veterano. Hitz egiten du oso ongi, berehala sartu da familia osoarekin, baita gure aitarekin, baita aiarekin, harremana oso onak izan ziren, eta egon ginen bilatzen ekintzak hemen egiteko. Gainera hasieran genuen beste haur bat zuela lehenengo urtea, baina azken egunean bota zela lurrera hasi zela negarrez, deitu ziguten eta esan ziguten ez zela etorriko. Orduan guk egun horretan ez genekien ezer, nola deitzen zen, nolakoa zen. Eta nolako izaten da esperientzia, Aia, zuk etxean atzkoa izan da, nola bizitzen ari zara, edo zer iruditzen ari zu uda hau? Oso berezia, oso ondo pasatzen ari gara, eta normalan egiten ez diren ekintzak egiten ditugu. Adibidez, nire lagunekin moldatzen da superongi, eta beti da oso soziala. Aurkezten dizu lagun bat, eta ja moldatzen da oso ongi berarekin, eta ja area joaten igeriketa klasetara eta guztiek. En tu caso, Atzua, cuéntame, no es tu primer verano en el País Vasco, ya que has venido otras veces, ¿no? Cuéntame otras veces dónde has solido estar o cómo has solido venir. El año pasado cuando estoy ahí, con primera familia, estamos jugando, estamos con la playa, con la piscina, hacemos juegos, nos vamos a la piscina, nos vamos al parque, hacemos muchas cosas. Cuéntame, ¿te ha sido muy difícil aprender el idioma? Cuando estuve el año pasado, yo sabía solo un poco español, no sabe mucho. Bueno, pero vemos que hablas muy bien, te defiendes y encima nos entiendes, así que eso no es poco. Y cuéntame, de estar aquí, ¿qué son las cosas que más te gustan hacer o con lo que más disfrutas? Me gusta jugar con las muñecas, me gusta jugar con el parque, me gusta jugar con slime, me gusta jugar con muchas cosas.
¿Y este año que estás en Irún te está gustando? Sí. Y cuéntanos, Nebiana, zure kasuan, etxean, hori, beldurra zenuten hasieran, baina pausua ematera ausartu zineten. Ez dakit, hori, hasierako beldur horiek behin gainetik kenduta, esperientzia hau beste familia batzuei bizitzea gomendatuko zenizkien. Bai, oso esperientzia polita da, ezagutzen dugu baita beste familiak, eta Damon elkartean etorri zirenak, egin genuen ekintza batzuk elkarrekin baita, duela gutxi egon gara Estadion Gal bizitatzera partido bat ikusi genuen Real Unionera, eta egon gara elkarrekin, eta zen oso polita. Gero jaitsi dira hor guztiak, zaharrauek eta gureak estadioa egin dute argazki bat ekipo futbol talde osoarekin, oso emozionante izan zen. Baita joaten gara piszinetara bera puntatu da igerilekura, eta oso ondo moldatzen da. Esan duen nahia bezala oso soziala da. Bere lagun egin du, eta baita ere elkarrekin ospatu genuen bere urtebetetzea, eta guretu du aiaren lagun guztiak. Eta sekretu bat da, baina bihar da bere urtebetetzea. Bihar beteko ditu 10 urte, eta ez da, guretzeko ez da bat gehiago etxean. Haur bat gehiago etxean, besterik ez. Ez du hainbesteko aleginek suposatzen beraz? Ez, hasieran bai, joan behar da medikora, egin behar dute mediko azterketa, edo zertxobait gehiago, baina besterik ez da haur bat etxean baita, non dago bat, dago bi edo 3 berdin da, da oso polita, eta ez du esfortzu handirik kostatzen edo ez da behar zerbait gehiago. Ez dute eskatzen ezer, ni deitzen diot bere amari eta galetzen dio zen zu bidaltzeko orain joaten garrenean. Eta bat ezaten du bere amak, ez dugu nahi deus ere, ez erosi ez da asoak urtebetetzerako oparriren bat. Aurreztu diru guztiak eta etorri hona guri bezetatzera. Hori da bere esaten duena, niretzako da, hori oso polita da eta erakusten duen, haiek nahi dute harremanak egitea, gurekin familia bat egitea. Guretzako da handitzea familia, gure familia ez da bakarrik asoa. Da bere ama, bere ahizpak, dauka bi ahizpak gehiago, bere aita, gaude egunero ezketan, bideoedeietan, eta oso positiboa da. Ego da, gomentatzen dut jendeari hori bizitzea. Eta konta iguzu, esperientzia hau oso garrantzitsua da berarentzat, uda Saharatik kanpo pasa ahal izateko aukera hori, oso garrantzitsua delako beraientzat, ez? Zer egiten duzue, medikura juteko ere aprobetxatzen duzue, igerian ikasteko aukera izaten du ere, ez da, beraz gauza hauek importanteak dira. Bai, jakiteko udaren Sahara baldintzak dira oso lariak. Gu ikusi genuen 50 gradutik gora daude temperaturak, eta pentsatuz hondarra berrotzen da gehiago. Hondarra zapaltzea da 76 gradutik gora. Eta haiek ezin dute bakarrik etxean egon. Gehienak orain bai badute etxeak, lehen egon ziren jaimak edo kanpindindar esaten duen bezala. Orain erekitzen dute etxeak, baina hori dira etxetxoak. Akarratu txiki bat eta deus ere barruan. Atera behar dira ura ekartzea, atera behar dira zerbait errostera, eta bero horiekin, berak esaten duen bezala, eskolan beroarekin askotan joaten zaio eta oso gaizki pasatzen dute. Orduan, etortzen dira hemen, eta gu eskaini nahi duguna da bere gorputza endartzea pixka bat, haize ona hartzea, ondartzara joatea, bainatzea, eta besterik ez, medikoa frogak egitea,
urtero eta dentistera joatea. Baina hori eskaintzen digute haiek ematen diote osakidetza txartela, ez da ordaindu behar ezer, baita ematen diote dentistara joateko padiko txartela, udalak eman digu txartela aprobetxatzeko eta joateko piszinara, ordaintzen dugu abonatu bat bezala, eta erraztasunak jasotzen dugu. Ekintzak egiteko eskaintzen dute, adibidez, Donostiko akuariumera joateko eskaini digute, baita gure haurrak, baita zaharrauak elkarrekin joatea eta sarera doanik, daukagu aukera asko eta ez da ezer berezi egin behar. Beraz, uda oso ondo aprobetxatzen duzuen, eta zure kasuan, aia gustatuko litzaizuke atzkoaren etxera jutea eta han Sahara nolakoa den ikustea? Bai, badaukagu bidai bat pentsatua aste santurako, eta abere egin alden, zenik behintzat nahi dut ikusi nola bizi diren Saharan. Eta azkenean beste realitate bat da. Osea, ez dira hemen bezala bizi. Hori da, eta hori ezagutzea garrantzitsua da. Y en tu caso, Atzua, cuéntame, ¿tienes ganas de volver a casa y de contarle a la familia todo lo que has vivido y todo lo que has conocido aquí? Sí. ¿Qué les vas a decir o cómo les vas a contar lo que has visto aquí? Has visto, nos vamos al acuario, miramos fiestas, muchas fiestas, nos vamos juegos, hay juegos, nos vamos muchas cosas. Y si el verano que viene tienes la oportunidad, ¿te gustaría volver y repetir esta experiencia? Sí, ¿Con nosotras? sí. Y, bueno, ja bukatzeko familia konta iguzue, gogoratuko dugu haur hauek eta esperientzia hau bizi ahal izateko aukera funtsezkoa dela, beraz azken laburpen bat eskatuko dizuet edo pixka bat zalantzan dauden familia horiei ze aholku emango zeniekete edo pixka bat nola laburtuko zenuen zuen esperientzia. Nire esperientzia zorragaria da, zorragaria. Hori zorgindak da, zorgindu gaitu, eta ezin dugu imaginatu datorren urtean uda bera gabe. Eta pentsatzen dut hori bai zabaldu behar da eta jendea berriz lehen bai etortzen ziren askoz gehiago, aurre askoz gehiago. Horren jaitsi da pixkat kopurua, ez dakit, beldurra pandemian ondoren edo ez dakit zer, baina ez da ezer beldurtzeko. Da pixka bat pentsatzeko badago ekintzak bai, lanean gaude, baina badago ekintzak goizean apuntatzeko, zerbait egiteko beste haurekin, eta gero gorekin disfrutatzeko oporrak aukera bikaina da. Eta zalantzan baldin badute, eta damun elkartea hor dago, gurekin harremanak hartzeko baita, beste familiarekin hitz egiteko, eta damunek laguntzen digute. Batean batek, adibidez, tokatzen bat daizue, haur bat lehen urtean etortzen dena eta ez dakidena gazteleraz, badago familia asko Irunen bizi direnak, dira zaharrauak, haiekin harremanetan telefonoz, presenzial, ez dago arrazoren bat laguntzen dute berehala. Primeran, onera gerturatzea asko eskertzen dizuegu. Esperamos que sigáis disfrutando juntas lo que os queda de verano y pasándolo igual de bien que como nos lo habéis contado. Así que eskerrik asko. Zuei.